korpus bat, hizkuntza baten erakusgarri izan nahi duen testu bilduma bada. Beharbada hortik abiatu beharko genuke erreferentzia korpusa zer dan azaltzeko. Euskararen erreferentzia korpusa beraz da Euskararen azken 25 urteetako Euskararen isla izan nahi duen testu bilduma etiketatua, orekatua. Azken finean da Euskararen azken 25 urteetako argazkia izan nahi duena. Beti ere kontuan izan da etiketatua izan behar duela, orekatua, erakusgarria eta nola ez kalitatezkoa. Euskaltzaindia aitzindaria izan da korpusgintzan Euskararen kasuan. 20. mendeko 80. hamarkadan egin zuen bere lehenengo korpusa, diakronikoaz, korpus mota diferenteak baitaude. Lehenengoa diakronikoa izan zen, orotariko euskal hiztegiaren oinarri izango zena. Gerora, 20. mendeko euskararen korpus estatistikoa landu zuen, ondoren 21. mende hasieran lexikoaren behatokia korpus monitorea, batez ere prentsa mundua eta biltzen zuena, eta azkenean iritsi gara euskararen erreferentzia korpusa lantzera, korpus erreferentzia korpusa esan dugun bezala, eta azkenean korpus nazional gisa edo hartzen da mundu mailan korpusgintzan, beraz azkenean lortu dugu erreferentzia korpusa izatea euskaltzaindian ere. Erreferentzia korpusek irizpide zehatzak eta estandarrak izaten dituzte eta oso fin landu beharrekoak. Testu mota guztiak bildu behar dira, bai liburuak, aldizkako argitalpenak, sareko materiala jasotzea inportantea da. Fikzioa eta ez fikzioa bildu behar da, narrazioa eta poesia oso garrantzitsua da, baina horrekin batera herri komunikabideetako informazioa, buletinetakoa, testu liburutakoa edo tesietan azaltzen dana ere bai. Hori guztia oso modu orekatuan noski, baina gainera etiketatua izan behar du, metadatuak oso txukun bilduta bilaketak errazteko, beti ere euskalkiak ahaztu gabe. Euskalkien isla ere izan behar du, egun euskararen isla den neurrian korpusak. Zertarako balio duten korpusek edo zertarako balioko du erreferentzia korpusak hizkuntzaren edozein ikerketa egiteko, ikasketa automatikorako, baina horrekin batera lexikoa lantzeko, adibidez hiztegiaren oinarria izan dira korpusak, gramatikarako, literatura lanetarako, euskara darabilen edozeinentzat baliagarria izango da. Korpusa urtero eguneratuko da, beti jasoko ditu azken 25 urteak, beraz, urte berri bat sartzen denean, azkena beste korpus batera pasatuko da, eta dinamikoa izango da, beti izango du azken erabilera, beti ere oreka mantenduta, eta markatuta ditugun irizpide horiek mantenduta. Adibide zehatz batekin ikusteko, ez du bakarrik ikerketa linguistikorako balio, edo ez da horretarako bakarrik erabili behar, maila soziolinguistikoraino ere iritsi daiteke. Adibidez, behar bada interesatuko zaigu jakitea, emakumeek ze adjektibo hartzen zuen ondoan 2000. urtean, eta gizonek ze adjektibo hartzen zuen, eta gaur egun adjektibo horiek mantentzen diran aldaketaren bat egondan. Halako ikerketak egiteko ere material baliagarria dela iruditzen zaigu.